Kaixo, Euskal Kirolari, Jon Aretio naiz. Gaurkoan, trial txirrindularitzari buruz jardungo gara. Gaur egunean, ez dituzue bideo askorik aurkituko interneten, eta gutxiago euskeraz. Beraz, gaur, hasiberrientzako tutoriala prestatugu. Adi egon! Euskal Kirolari. Triala txirrindularitzaren aldaera bada. Biziketa batekin aurrez prestatutako oztopo serie batzuk pasatzea da gure helburua. Oina jartzen duen kirolaria penalizazio puntu bat jasoko du. Beraz, 0-tik 5erako puntuazio sailkapena izango du txirrindulariak. Gure helburua 2 minututan aurrez ezarritako oztopo horiek pasatzea da, ahalik eta puntuazio gutxien lortu. Guztira, 5 zonalde izango dira, lasterketa osatuko dutenak, zonalde bakoitza bi aldiz pasaraziz. Epaileak, kronometroaz gain, gure puntuazio sisteman, oinak eta penalizazio puntuak zenbatuko dituzte. Gaurkoan, ikusten duzuen bezala, 20 beteko biziketa batekin gatoz, baina bueno, trialean, gurpil tamainan, biziketa desberdinak aurkitzen ditugu, bai 18 betekoak, 20 betekoak, 24 betekoak, baita 26koak ere. Baina gaur egun mundu mailan egiten diran lasterketa guztietan alde batetik 20 betekoak eta bestalde 26 betekoak. Naiz eta azkenek kontan, ba bueno, 24koak beraiekin lehiatu. Trialeko biziketan hasi nahi duen edozein gazte edo pertsonentzat, bueno, aurreneko gauza beti orekaren gomendioa saltzen diet, ez? Horretarako, ba bueno, gomendatzen dizuet, naiz eta biziketa konbentzional bat izan eta estrialeko izan, beti ere biziketaren eserlekoa alik eta beren mantentzea, ez? Kasu honetan trialeko biziketan ez dago eserlekurik, beraz montaimakeko edo karreterako biziketa bat izan ezkero, ba oreka lan horiek egiteko zuen eserlekoa guztiz beraino jetxi. Oreka lantzeko gomendiorik onena, ba bueno, nik beti aurrekin klase egiten dutuanean futbolean edo beste kirolean erabiltzen diren kono ezberdinak jartzen ditut lurrean. Bueno, zigzag moduko bat egitea izaten da gomendagarriana, bai eskuinera eta bai ezkerraldera gorputza balaztatu eta biziketaren kontrola mantendu izateko. Beste gomendio bat, trialeko biziketa baten ez ditugu inoiz pedal kolpe jarraik ematen, ez? Gehienez, hiru pedal golpe ematen ditugu zuzenean, beraz, oreka mantendu eta orekarekin jokatzen ikasteko, ba, bueno, pedal kolpe horiek ematea da garrantzitsuena. Marra hori jarraituz, pedal kolpeka, bata bestaren atzetik, ba, bueno, alik eta bidarura txikiena eramanez, ba, marra guzti hori zeharkatzea izango litzateke helburua. Eta oreka lantzeko hirukaren ariketa moduan, ba, bueno, barraskiloen lasterketa praktikatzen dut nik normalean hasi berriekin, biziketa hartu eta gure helburua izango da alde batetik besteraino alik eta mantxoan jutea, atzera bultarik ezin dugu egin eta hankak lurrean jarri gabe. Orduan aurreko bi ariketak elkartzen ditugu, bata pedal kolpeka jutarena, eta bestea gorputza bai alde batera eta bestera balaztatu eta hor oreka mantendu. Biziketan hasi aurretik jakin beharra daukagu beti non kokatuta ditugun bai aurreko balazta eta bai atzerakoa. Normalki biziketa konbentzional guztietan balaztak, ba, bueno, aurreko balaza normalean ezker eskuarekin akzionatu edo ezker eskuarekin erabiltzen duguna izaten da eta atzeko balazta eskuin eskuarekin. Momentu oro jakin behar dugu ze balaztarekin ari garen jokatzen, ez? Azkenean atzeko balaztai gehiegi eragin ezkero lortzen duguna da, ba, bueno, kurpilaren derrape txiki bat lortzea eta horrekin, ba, bueno, askotan kontrola galtzeko nahikoa izaten da, ez? Eta aldiz aurrerakoarekin, ba, gehiegi eragin ezkero horreko zona gutxiz gelditu eta biziketaren manilarren aurretik ateratzeko aukera badugu. Kontrol hori izateko ariketak maldabera baten jarri eta aurrenekoz, ba, bueno, maldabera hori berriz ere alik eta polikien, bai aurreko balazari soilik eraginez, baita atzekoari soilik eraginez, malda hori jestearaztea, ez? Bueno, ba, ariketa simple guzti hauetatik hasita, denbora den poderioz eta gogo asko jarriz, ba, bueno, orain ikusi ditzazke zuen ariketak egitera iritsi zaitezke. Animo! Gaurko bideoa gustatu bazaizue, ez ahaztu. Eman laika,
azpiko linkean eta jarri gaitzazu sare sozial guztietan. Eta gogoratu, Euskal Kirolari, Euskararen partida 22ra iritsi arte.